Goizerokoaren lehenengo orduan jarraitzen dugu eta ostegunero bezalaxe martxan berriz ere aspaldian izan zan azken saioa, baina berriz ere bueltan daude sustatuko lagunak, ez da Luischo Fernández, egun non, Luischo? Bai, egunon, aste santuko por luzeak tokatu ziren, eta gero hurrengo asteburua maiatzaren lehena, langileen eguna, baina sustatu funtzionatu dut artean, eta segure erratiak ere bai, Bai, eta orain elkartu gara berriro ere hemen. hori da. Teknologia eta Pixkat euskara lotzen diren bide Bai, gurutze bai. informatiko honetan. Hori da, eta bueno, zer moduz, hilabete gutxi gora bera hilabete bat pasada, eta askorako eman du, Luischo? Bueno, albisteak izan dira, Bai. adimen artifizialekoak eta bestelakoak, gure bi gaiak, adimen artifiziala eta beste guztia. Bai. Eta, eta hoietxekin bete ditugu kontuak, eta batzuk ekarriko ditugu ona gaurko solasera, ezta? Hori da, bueno, lehenik eta behin, Bai. egunean behin, Luischo. Hasi dala, beste denboraldi bat, 6 urte martxan. Bai. Denboraldi bakoitzean 50.000 lagun edo gehiago ia 60.000 elkartzen dira. Eta horretxekin gabiltza. Ipuzkoa izeneko ekimenak babesten du, denboraldi hau. Hau da, Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Altzoko udalak antolatu duten Ipuzkoa hitzaren 1000. Hitzaren aipu zehatza gertu zela idazki batzuetan, horren 1000. urteurrena da, dago programa bat dago, eta bueno, horrekin lotuta opari politak, eta galderetan konklabeak eta aita santuak ere bai, eta hortxe gabiltza. Bueno, primeran. Eta barixe martxan ja da, eta berrikuntzarik edo aldaketarik edo... Bueno, galdera sorta berriren batzuk etorko dira, berrikuntza teknikoren bat ere badago bidean, eta lehenengo, aste honetan, aita santuekin zerikusia duten galderak, hortxe ditugu. Bueno, hortxe. Batzuk zailak dira, baina ez dut asko iraungo, ez ditugu jarriko hor 3 hilabetean kontu honekin. Egun batzu ez kultura orokor pixkat, ondo dator. Primeran, bueno, hori lehenengo albistea, aipatu beharra zan, egunan behin bueltan dala, eta, bueno, hilabete hau askorako emando, itzalaldi bat ere izan dugulako, Luischo? Bai, joan den astean izan zen, sustatuk goizean bota zuen albiste bat, eta gero sustatu ere geratu zen beltzean. Bai? Nola bizi zenuten, de repente, argirik gabe egote horrek? Argi, konexio? Bueno, lan gutxiago egin da, ez ginen kejatu. Ez, sistemek bulego informatiko baten egoten dira SAI izeneko gauza batzuek, eusten diote zerbitzariei eta orduan bertako lana ez da puskatzen, egiten dena da, bueno, gorde dezagun argia funtzionatzen digun bitartean, eta webunek zerbitzariak eta gehienak Europako sistema batzuetan dabiltza, eta webunek funtzionatu zuten. Orduan, arazo handirik ez, gero lan egiteko aukerarik ez, baina, bueno, hurrengo orduetan itzuli izan. Ez dakit, irratian zer gertatu zitzaizuen, ez dakit. Argia juten da, hemen argia juten da, eta, bueno, de repente dana ilun geratu zen, kalera jetxi ginen, ea gurea zan arazoa, edo zertzan, baina emisio elkarrizketa batean genden, eta elkarrizketa bertan beran, zuzenekoan ematen dugu, eta bertan beran, etxoren gendun zegu generadorek dauzkeu, orduan itxaron gendun pixka bat, baina etzan bueltatzen pixka kostau zitzaion, baina, bueno, gero segituan bueltatu zen, bai. Baina, elkarrizketa bat egiten, eta... Tarte batera informatu izan zen duten. Bai, bueno, ez genuen informatu, ze, karo, gauza asko konektatu behar ziren, eta denbora aurrera zoan, ja... Jakina zan. Bai. Guk ez genuen albiste berezirik idatziz, bueno, argia joan, bueno, bakizue. Baina, hurrengo egunetan, bi albiste etxo... Bai, hori da. Nola baiteko kit, von der Leyenen kit, superviventzia kit horri buruzko albiste pare bat atra ditugu,
Bai, Batean, bueno, tresna batzuk aipatuz. Nola vale. manibelarekin dabiltzan irratiak badauden, Bai. pilazkoa ez badaukazu ere, eta pila gastatu bazizkizu ere, ematen diozu hori. Eta, bueno, olako gailu bat 30 euroan non erosi daiteke, bat baino gehiago da. Eta Mhm, gero beste trasto bat, hemen gure enpresako lankide batek daukana, eta da, eh, eguzki panel eramangarri bat mhm. kargagailu bezala erabiltzeko. Eta, hau mendizalea da, eta trekking egiten ibili da Himalaian, eta antxe erabili zuen Mira, halako bat, mugikorrak eta horrela kargatzen zituzten, eta bueno, gailu horren berri, hau, 80 euroan edo ajá, aurkitu daitezke, eta, bueno, pues, halako larrialdi baten, telefonoa behintzat kargatzeko balio du, ez tortilla mhm, bero bat prestatzeko, oraingoz, eta, bueno, telefonoarekin ere behar dira, beste gaitasun batzuk behar dira. bueno, Ikusi genuenez, internet konexioa ere joan zen, toki askotan, eta orduan horrela ere ziltzan telefonoak, baina mm. SMS-ak ibili ziren Bai, gehieneko. begira. Bai. Eta horren arira beste gailu bat komentatu izan duguna da Mhm. irratia daukaten telefonoak. Bai, baina oso gutxi dira jada Hala da, irratia dutenak. hala da. Orain dela 20 urte Nokiak eta Motorolak tipikoak zirenean, internet gabe, noski, Lehenengo eh, Samsunnak ere, okerraz zelan? banago. Lehenengo Samsunnak ere Hala irrati zean, bale. bai, Bai, nik gogoratzen ohiko gauza bat zen, bai. errezepzio txikin bat, eta erabili zitekeen transistore Bai. zaharra bezala. Baina gaur sistema gutxik daukate. Eta batzuk dira Xiaomi etxearen Redmi eta Poco markekin Bai. banatu izan diren batzuk badaukate, eta hau ere lankide batek zeukan bat, eta esplikatu zigun, Mhm. eta orduan gaitasuna daukaten batzuk bakarrik dira, baina sarerik gabe jaso dezakete. Mm. Igual pentsatzen duzue, igual badaukazu irrati aplikazio bat. Badaude, Bai. Bai, badaude, store, claro. store edo dendetan, baina Bai, ez dira irrati FM edo AM jasotzeko, hori baizik da. eta dira interneteko zerbitzuetatik aldez aurretik markatuta dauden irrati bat markatzen duzu eta diala berak zera dauka, baina beste honek, beste Xiaomi honek dauka dial bat Antzeko. interfazea mugitzen duzuna, ezkerreskuin harrapatzeko tokian daudenak. Eta gero, Mhm. gorde ere egin dezakezu zure gakoarekin, hau zera da, eta tal. Orduan, Bai. eh, bueno, teknologia bat, ez dana oso zaila, ez da txiparen gaur egunean baina dukate bagaitasuna, besteek ez daukatena, Claro. eta batzuk erabili zutena. Trukoa daukate aparte, eta da, irrati horiek behar dute kaskoa minillak baten Mm. bidez entxufatzea, gero entzun daiteke edo kaskoetatik edo irratiaren bozgorailutik bertatik. Baina Vale. behar dute hori antena hori xedalako. Ah, tos. Luzapen honetako kobrea edo metala edo dana alakoa, Aktibatzeko. hori da uinak, irrati uin FM edo AM jasotzeko antena. Ba, Eta, hori ere, kaskoak kableekin oso gutxik erabiltzen dugu, Luisio. eh, ez dakit, zuk eta biok hemen elkartzen garen bakoitzen. Bai, baina hemendik kanpo kalean oso gutxi ikusten da, Bueno, baina ez dira, bueno, hola, haringabekoak erabiltzen dialako, eta hola, baina hori iPhone ez zalea, horiek aberatsak dira, pobreak hemendik erabiltzen ditugu, kasko txikiak, hau da, orain gaude hemen irratiko Bai, profesionalen superkaskoak ikabiltza. bai. Baina harinak dianak ere, kablea daukaten bitartean hori balio dute. Eta, Bai. bueno, pues Bueno, holako, bueno, hausen modutan, eh, nire kasun, irratia entzuteko kotxe, modu bat. Ez da, esaten dan, erderaz badago esaldi bat, ez, en casa de herrero esaten dan hori, baina honi, kotxera jetxi nintzen irratira entzutea. ara,
Etxen ez nun irrati klasiko bat, esango dugu, eta kotxean egon nintzen irratia entzuten. Bueno, beste kargagailu bat ere izaten da. Baita Ez? ere? Autoa daukanak, Bai. bertatik kargatu daitezke telefonoak ere bai. Bueno, Kuriosoa izan zan, esango dugu. kuriosidadeen aldetik utziko dugu, momentuz, beste albiste batzuk zer dan kausa eta energia nola sortzen da, eta bueno, horrekin badago beste interes puntu batzu, baina alderdi teknologikotik, ba, bueno, askoz gehiago esatekorik, ez. Ez, hori da. Bueno, eta badaude, albiste gehiago, eta adimen artifiziala edo podcastak edo zer, Luistxo? Bueno, Notebook LM, horri buruz artikula Vale, publikatu genuen, eta gaur konektatu ingo gara, partekatuko dut vamos. zer den hau. Googleko Googleen zerbitzu bat, bat, vale? eta ikusten, bueno, Twitchetik ikusten duzuenok, edo YouTubetik errepasatzen baduzue gure Bai, podcast edo bideo atal hau, bai, Baskoniako populazioa antzinako ADN-aren bidez. Holako zerbait agertzen zaigu hemen, eta da, kargatu dugulako PDF bat. vale. Bertara, gaztelania zidatzitakoa, baina, bueno, Iñaki Olalde, Euskal Herriko Unibertsitateko genetista bateko egin dela gutxi idatzi zuen Euskal Herriko antzinako genetikari buruzko laburpen dokumentu bat, nahiko ona, edo kompleto esan dezagun, aldizkari zientifiko batean gaztelania idatzia, eta hau kargatu ondoren, laburpen bat eman digu izenburu bat, eta hor parrafo bat ikusten da, eta podcast bat ere bai, 7 minutukoa. Emango diot, eta uste dut entzungo dala, iguinetatik. Kaixo, gaur zure esku ditugun iturri zientifikoetan murgilduko gara pizka bat. Bai, Batez ere Inigo Olalderen artikulu horretan zentratuz, ezta? Antzinako DNA-ak zer erakusten digun Euskal Herrioko populazioaren historian. horrixe. Badakigu Euskaldunok baditugula berezitasun genetiko batzuk. Odol talde Berezitasun genetiko, horrixe, Bai. eta bi iztun. Elkarrizketa modua, tertulia modua. Hori da, ez da Iñaki Olalderen artikuluaren laburpen bat, baizik eta zu eta biok, antolatu izan bagenu gidoi bat, eta guazen hitz egitera artikulu honetaz. Ordezkatu gaituzte. Bai. Nola bai. Bai. Iritsi da. Euskararen doinua dauka zerak, baina halako ahoskera arraro batzuk ere sartzen ditu. Etzun dezago ez da pixka nola Eta ikusi da, beste markatzaile batzuetan. Bai, aspalditik datorren kontua da hori. Baina, galdera da, noiztik, noiz sortu zen berezitasun hori? Badirude antzinako DNA-aren analiziak, iraultza ekarri duela, ezta? Iragana ikusteko modu aldatu du. Bai, erabat. Bai, bueno, ez da interjezioak ere sartzen dituzte, barriketakoak, hau da, GPS-ak baino hobeto hitz egiten du. GPS-ak, bueno, ez dakit, nire telefonoak hizkuntza nahasketa batzuk egiten ditu, baina, bueno, eta honetaz aparte, bideoan ikusten baldin badugu, beste tresna batzuk ere baditu, eman dio timeline honi, a ber, kargatzen dan. Ez dugu ikusten, Ez dator, studi guide. A ber, ustez... Bain beraka, a ber. Bueno, ez datorkit, a ber, mind map bat horren... Edo, bola izango zen. Bai, hori da, bai. Egiten du alako, beste laburpen batzuk ere, bai, laburpen kronologiko bat eman digu, hau da, atzeitu dokumentutik ze datu dauden, eta Kristo aurreko 9.000 urtea, ze gertatzen zen, 6.000 urtea, orduan, alako artikuluan aipatzen diran antzinako genetikari buruzko datuak antolatzen dizkigu modu kronologiko batean. Nahi sartuko orain irakurtzera, baina, bueno, pues, euskera idatzita dago, aluzinazioaren batzuk edo ongo diran ere, sekula ezin daiteke deskartatu, eta hau bezala, a ber, beste tresna,
nun dago, tak, Estudioan, bai. eta, mind map edo, terminoak lotzen ere alako zerbait ematen digu, biztanleria, eta ADN antzinakoren Interaktiboa, arazoak, klikatzen dut, eta degradazioa denborakin, ezaugarri nagusiak, ezaugarri nagusiak zeintzuk dian, fragmentazio, artikuluaren analisi grafiko bat ematen digu, euskeraz idatzia, sistema bera, erderaz, ingelesez bakarrik aurkitu dugu, baina ez dio, aukera daukazuz, zar benetan settings hoietan hizkuntza aukeratzeko. Eta iritsi ginen kontu honetan, hau igaztik dagoen makina bada, eta zebilen 34 hizkuntzatan, baina albiste izan zen, 50 hizkuntzatara gehitu zala, eta joan ginen ikustera, horietan, eta bai, euskera zegoen, eta, bueno, harrigarria. Orain arte entzun ditugu, ze entzun dugu testu bat eman, eta ahotsa jarri testu hori bai, hemen ikusi izan dugu, baina tertulia bat sortzearena testu batetikan? Begira, erreza, ez daukat ja agertu beharrik, bialtzen dizkizu, 3 artikulo sustatukoak, astekoak, eta ber zer ematen duen. Bai. Probatuko dugu? Datorren asterako probatuko dugu, eta horrein... Oporretan gaudenean. Bai, gure ordez. Gure ordez. Oporraldiak egiteko. Baina izugarria da. Aurrerapen... Geratu naiz orain. Igual, bueno, gaiztakeriak egiten ditugu, ezta? Baina, gero serio komentatu ere bai. Baina, akaso, hilabete gabe, gu gabe, faltan bota gaituzte, segure erratiko entzule teknofiloek, eta akaso nire ordez, robot bat izketan, ni baino bea izango da, eta beste laguna ere bai, zu baino bea, seguro bai, bueno, adimen artifizialeko sekzioa honekin izten dugu oraingo ze gaurkoan. Hori da. Eta, bueno, azken albiste bat bai, Luistxo. Berdin gaudela, orain otsailetik atera genuen kontuarekin. Eta da, IP blokeoak gertatzen dirala, eta dozenaka euskal webgunetara segun eta ze hornitzailetik ezin dela iritsi futbola dagoenean. Hori da, gogoratuko dugu, azkar, badagoela agindu bat, telekomunikazioko handiek manda. Eta automatikoki betetzen da. Ez dago, Espainiako epaitegi batek erabaki zuen, eta futbol pirata dagoenean, moztu zazue hortik datorren interneteko IP, elbide, hori da, nondik datozen konexioak, multzo handi hori dana moztu. Eta horrekin gabiltza, 3 hilabete, albistegi nagusietan, medio handietan ez da agertzen, zehorratzean daudenak dira Movistar, Euskaltel, hau eta bestea, iragarleak dira, eta la liga da agintzen duen erakundea, dala negozio sakratu da, futbolarena, eta, bueno, kontua da, albistatu batuko duzu, artxiboan, .eus erakundea, ari dela monitorizazio bat egiten, beste talde batzuekin batera, eta zenbati eragiten dion honek. Eta nik uste dut, alako batean, norbaitek hartu beharko duela esku, honetan, agintaritzan aldetik. Bai, ze ez dira, hau da, ondoriok ekarri dituela, bai, badakigu, ze momentu horretan badaude gauz batzuk bertan bera geratzen direla, baina oraindik ere, ez da inor agertu esanez ondorio hauek daude, hau gertatu zaigu. Hornitzaile horietako nagusiak, egunean behin jokoak erabiltzen duen Cloudflare izeneko zerbitzuak adibidez, demanda bat aurkeztu zuen Bartzelonako epaitegi horretan, nola da agindua aplikatzen dela, eta atzera bota zioten. Ez, zuena bost, hemen futbolaren pirateria ez da honekin mozten, piratek dituzte beste zerrekitu batzuk, nik uste orduan, bueno, eta dirua galtzeko alia bezala futboleko handiak, ez? Zuen kasuan oraindik ere ondoriok dauzka? Bezero batzuen kasuan bai, argazkiak biltzeko tokiak, bueno,
ez gara esango, esaten hasiko gogoratu zen genuen, txartu. Egunean behin jokoan ere argazki batzuen kokapenekin gertatu zen, eta baina mugitu egin genituen tokiz, baina hori ere da, azken baten, ari gara zigortzen, zerbitzuak kentzen, Europako enpresa bat, ondo zebilena guretzat eta gure bezeroentzat, eta ez daukatenak zea zuzenik Bai. pirateriaren kontu horretan. Eta, bueno, Claro. albokalteak asko zabaltzen dira, ekonomikoak ere bai enpresen aldetik, gu hornitzaile bezala eta delako hori, baina batez ere erabiltzailean aldetik. Ezin sartu berrian futbola dagoen arratsalde baten, zer da hori? Bueno, ez da zentzurik. Claro. Bueno, horixe. Errepaso eginda, albisteak aipatu dugu, hilabete askorako eman do, gauza gehiago, albiste gehiago ere, sustatu puntu eusen, Luistxo. Hori da, gamen izan ditugunak, azkenengo gunetako, portadan begiratu errepasoan horra gertuko dira, edo bigarren horrian bestela. Hori da, Luistxo. Mila esker beste behin gurean egoteagatik eta hurrengora arte. A ber, hurrengoan keizo, hitz egitera gatoz gaur, akaso olako agor batzuk entzungo dituzue. Bai. Eskerrik asko, Luistxo. Bai, Hurrengo aste arte. hori da. Ondo izan. Agur.